Etxeko egonoian baleude bezala goxo-goxo ekin diote gitarra eta musika gintzaren inguruko solasalditxoari. Normalian estenatokira igotzen gara musika itera eta hitz egin kantu eta kantu artien bakarrik, baina gaur kantua joko dugu hitz eta hitz artien. Gitarrarekin bezain erosoa kaso ez, baina gustura aritu dira musika tresna horrekin duten hartu emanaz. Berritxarrakeko Gorka Urbizuk bere burua ez duela gitarristatzat esan die, baina era berean gitarra jotzeko hainbat modu daudela argi utzi du. Etxe bakarlariak taldean lagun artean diskoa grabatzen zenbat gozatu duen erakutsi die, eta gazteek begiak zabalik entzun dituzte ikasgelatik kanpo jaso dituzten eskola berezi hauek. Musika honen zaletasuna da, hemengo musikariak eta ezaguna dira eurentzako, musikariek euskeraz egiten dabe, saioak euskeraz egiten dira, eta beraz musika bidea izan like gazteak musikara edo euskerara aurreratzeko, ez? Gorka eta Etxeren esperientzia oso erakargarri zaie, baina eurak dauden lekura heltzeko musika egiten ikasi behar eta gazteek horretarako ere lezioa jaso nahi izan dute. Oso gauza zaila da esplikatzen hori, kantuak ere batzuk sortzen dira modu batez, beste batzuk igual lan gehiago egin behar da, edo gutxiago, batean nolako txispa bat etortzen zaizu eta hori azaltzea ere ez da erresa, baina bueno. Emaitza zein den erakutsita, eredu bat behintzat badute, eta hainbat pista ere bai. Hortik aurrera, jakin mina sedezaten eskatu, eta barruan duten hori ateratzeko gitarra erabiltzea gomendatu diete.